Kaixo, Isabel Ortua naiz, basozaina naiz, baina hemen Zubirin lan egiten dut, Aezkoa Kintorrealeko demarkazioan. Kaixo, namoduz. Hartu behar duen motxila eta joan gara soro gainera. Egin behar dugu gorlan batzuk eta hori. Jaisten nahi zoraintzen bertan, ez? Bale? Venga. Bueno, itxi behar dut ordenagailua, lan batzuk egin ditut. Eta orain, bagoaz kale mendira. Hartu behar dut emisora eta motxila. Berokia, hotza biltzen duelako, nagoazen. Bueno, agur. Urte asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten. Ez ditu gauzak argi, are ilunak oraindik ere hori posible bada. Anpatuak ditu zainak odolez, dolorez, oinak lurrean dituenak duen ziurtasunaren adorez. Eta gora egiten du ahalduen guztietan, baina ez du ezer ikusten. Bueno, lehenengo joango gara aberia aguazilekin geratzen gara, erroko aguazilekin, eta soro gainera, eta han begiratuko ditugu eskatu dutelako desbroze batzuk eta sute batzuk. Eta orduan, begiratu behar dugu, aber nun nahi dute egin, gero txostena egiteko eta baimentzeko, departamentuak baimentzeko. Orduan hori joango gara soro gainera. Larre guztiak, azkenean ez badute aberea ongi jaten, beste belarra batzuk ateratzen dira, eta oteak, eta orduan animalek ezin dira ibilia inongi eta ezin dute jan, eta orduan desbrozeak egiten dira. Eta ezin bada desbrozeak egin, suteak kontrolatuak egiten dira, erreketa kontrolatuak, eta horrela mantentzen da larre bezala. Eskatzen da baimena, gu begiratzen dugu, eta arau batzu jartzen ditugu, hori ezin dela errekak edo baldin badago basoa, kontuz egin behar da, eta gero baita ere, naiz eta baimena izan, gero begiratu behar dute ze eguraldi egiten du egun hartan, ia erretzen den erreketa hauek egiten dira neguan. Eta orduan, baina baita ere neguan, daude egun batzuk debekatzen dela, hego haizearekin eta debekatu egiten dira. Orduan, beraiek deitu behar dute goizean, eta san gaur erret nahi dugu, eta alba da, erretzen dute eta bestela ez. Bueno, ni ikasketak egin nituen, orain dela urte pilo bat, forestal bezala, eta lehenengo izan nituen kontratuak horrela enpresa publika batean, Viveros eta Repoblaziones, gero egon nintzen Iruñan baita ere eskola tailer batean lan egiten. Eta, mila bederatzen da 18an atera ziren oposaketaren leialdia, eta, hasi nintzen ikasten, 6 plaza ziren bakarrik, lehen zen beste struktura bat, ez ginen horrela orain denak, orain gara basozainak eta dena gara berdinak, baina lehen zegoen mendiko lanak egiten genituenak, eta gero guardak zirenak, ez? Eta ni atera nuen oposaketa mendiko lana, zuzelador de Montesen. Eta, atera nuen plaza, eta iratira joan nintzen, 2 urtetan lan egitera, gero egon nintzen agoitzen, eta orain ja hemen Aezkoan daramat ia 20 urte. Aezkoa Kintorrealeko demarkazioan. Bukatu nuenean hor nengoen pixka bat, ez da nekien nora joan, edo azkenean ikusi nuen ikasketa hauek zeudela,
goi mailako ikasketak dira, hasi nintzen ikasten, eta gero ja poliki sartzen zara mundu honetan, zaila da lanbide bat bilatzea, gainera emakumea izana are gehiago, baina bueno, orain oso gustora nago, osea, ez naiz damutzen. Osea, hemen demarkazio honetan 12 pertsona gara, batzutan, bueno, gehienetan joaten gara binaka, batzutan joaten zara bakarrik baita ere, eta gero mendian baita ere batzutan ibiltzen zara bakarrik, ni ongi eramaten dut. Ez dut arazorik, eta gainera batzutan agian beharrezkoa da, joaten zara bakarrik, eta ikusten aldituzu gauza gehiago, joaten bazara binakaka, zaude hitz egiten, eta askoz ez gauza gutxiago ikusten dira, ez? Eta bakardean, agian ez gaude hainbeste aldiz, ez? Beti edo etortzen da jendea gurekin lan egitera, edo beste basozainekin joaten zara, orain oso gutxitan joaten zara bakardadean. Urtean zehar egiten dugu gutxi gora bera lan berdinak, baina basoa ez da berdina. Azkenean, neguan agian, gainera aurten, azaroa oso euritsua izan dela, ezin izan duzu agian lan batzuk egin. Gero udaberrian, baina beti daude lan batzuk kokatuta denbora horietan, neguan, orain, ja gaude pentsatzen zen markatu behar dugu hurrengo urtean. Edo daude mendiko lanak subentzioak prestatzen direnean, txostenak egin. Edo babes dauden hegazti batzuk, joan gara begiratzera beriak abiak jartzen dute. Gero udaberrian jazten gara markazioan, markazioak pentsatzen, egurrak markatzen, zura markatzen. Gero udan baita ere sute guardiak egiten ditugu, eta udan baita ere mendiko lanak gehiago egiten dira eta joaten gara ikustera. Landa eremuaren eta hiriaren aldeko desberdintasunak edo aldeak, nik uste dut gutxi daukatela, ez? Azkenean, landa eremuan askoz ez lasaiago bizi direla jendea, baina posibilitate gutxiago dute beste gauzak egiteko, agian baina ni lan egiten dut landa eremuan, baina bizi naiz hiri batean. Baina, eta hori, beti esaten dute, baina zu bizi zara Iruñan, ez zara bizi hemen herrian, ez? Eta egia da, nik ez dakit nola moldatzen dira hemen bizitzen jendea, ez? Baina nik uste dut lasaiago bizi direla. Hirian beti presaka, kotxe pilo bat, estres gehiago, eta hemen ikusten dut jendea, orain neguan, segurazki 5 jendea joango da etxera, baina ni baita ere, agian joaten naiz etxera, eta 5, eta ja iluna dago dena, eta ja ez naiz ateratzen, ez? Oportunidade gehiago, gauza gehiago egiteko, agian baina nik uste dut lasaiago bizitzen direla hemen. Eta, ni nahiago dut halako tokitan lan egitea. Nirentzako hemen lan egitea, egunero desberdina da, askatasuna daukazu, nik daukagu koordinatzaile bat, baina bakoitza antolatzen du bere lana. Ni badaki zer egin behar dut egunero, edo batzutan daude lan batzuk esaten dizutela, gaur egin behar duzu hau, edo asteburutan guardian zaudenean, egin behar duzu hau, edo saiatu behar zarete, baina gero zure lana, zu jakiten duzu, noiz eta nola egiten duzu, eta hori nik uste dut enpresa batean halako gauzak ez dituzu, ez? Badakizu egin behar dituzu gauzak eta txostenak eta batzutan daude elefante batzuk, ez, hor daudela, baina zu antolatzea zure lanan nirentzako oso garrantzitsua da, eta gero ingurumen arloan eta hemen beti basoan eta mendian eta nirentzako hori da, ez dakit nola esan, baina oso ona, ez? Bururako oso ona da, eta ez estresa, Iruñako estresan edo enpresa batean edo... Baina ezin dut hartu telefona. Xabi! Bai! Entzuten didazu? Entzuten didazu?
Bai. Oie, geratzen algara soro gainen orain? Bale, noiz jaten dira? Joaten gara orain. Eske egon naiz deika eta... Bale, venga, pues jaten naiz. Bale, gu gaude erron, baina hori, ordu laurden edo horrela. Bale, ba. Bale? Venga, agur. Zurekin beti. Bueno, gu, berak da aguazila, hemengo erroko aguazila, eta orduan lan asko konpartitu egin behar ditugu, eta elkartzen gara, hori, adibidez, desbrozatu egin behar da, ni geratzen naiz berarekin, eta esaten dio, eta berze eremuak desbrozatu nahi dute, eta gero mendiko lanak baita ere, saiatzen gara, hori, elkartzea, ikusteko zer egin behar da, eta adostatzeko nola egin, eta markazioetan baita ere, batzutan etortzen delarik. Gure lanik handiena da adostatzea. Guk nahi duguna da, pizke gehiago erre, eta nahi dute bizi gutiago erretzea, eta markatzen ari genean, igual, ari gara markatzen, eta igual ikusten dugu 3 arbol, eta nik erraten dugu, 3 arbol markatu behar ditugu, eta bera, ez dugu markatu behar. Azkenean markatzen dugu bat, baina, bakoitzak tiratzen du bera aldera. Guk nahiago dugu gure lanak, nahi ditugu gure lanak egin, eta beraiek markatzen digute pizket, nondik jo behar dugun. Zen lanean, mendian ere oianean, eta ni oso gaztean nintzilek ez genuen mazte bat ere, emakume bat ere ikusten. Eta ja sartzen nintzilek hemen, hori dela 21 urte, Xaber ez daki zegoen, edo justo sartu zen, edo justo barera. Eta, igual harridura pixka bat, baina, ez hain bertzekoa. Eta gaur egun, normaltasun osoz, eta ez badire, dago Isabel, Kinton bada beste emakume bat, eta ja ikusten dire, eta jendeak ere ez du ikusten gauza raro bat bezala, Jendea jauzetu da, oturatu da ikustera, eta normaltza jotzen dugu. Agian arraroa gehiago da mendiko lanak emakumeak ikustea, motosierrekin. Guarda bezala, normala, igual, arraroena, igual, mendiko lanak hori motosierra, edo esten, edo hemen gure bailanan hartzen dugu jendea lanerako, arraroago da emazteak egotea gizonak baino. Baina, gaur egun, nik uste normalagoa dela, ez? Nik uste hori dela 20 urte baino. Astear da ikastear dugun garai berria. Empatia basoa mozten hasi naiz, eta sexuarekin amestu dut orain. Gure lan bat eta markazioak egitea, ez? Eta markazioak zergaitik egiten ditugu, beharrezkoa da zura behar dugulako, altzariek eta hori egiteko, eta gero baita ere egurrak, herriko egurrak, edo saltzeko baita ere egurrak markatzen dira, egurra gero sutean erretzeko. Orduan, mendi guztiak daude proiektu batekin, proiektu ordenazioan deitzen dela, eta begiratzen dugu, ze tokitan tokatzen da markatzea. Eta batzutan egiten ditugu klareo batzuk, edo bestela, hemen regenerazioa etorri dela, joaten gara begiratzen hori, regenerazioa, zuhaitz berriak etortzea, eta horren arabera, markatzen dugu zuhaitz batzuk edo besteak. Eta, lana normalean hau ez dugu egiten bakarrik, egiten dugu etortzen dira lankidea, herriko lankide batzuk, eta, diametroa hartzen diogu, begiratu behar dugu baita ere, begiratu behar dugu aberia zura duen edo egurra den, eta diametroaren arabera eta altuaren arabera, gero kubikatzen da. Eta gero egiten zaio marka hau, eta zura baldin bada jartzen diogu hemen, beste toki batzutan agian egiten dute desberdina, baina hemen jartzen diogu zenbaki bat, eta beti eta derrigorrezkoa da, baita ere, hemengo marka bat jarri, hemen, mailuarekin ematen diogu, eta marka hori beti geratu behar da hor, mozten dutenean zuhaitza, jakiteko hori markatuta zegoela. Eta, joaten gara normalean ez gara joaten bakarrik, eta orduan joaten gara mendi osoa begiratzen eta markatzen. Nik
Basozain bezala ez dut izan inoiz arazorik. Egia esan daramat 23 urte, eta sartu nintzenean izan nintzen 3. emakumea. Orduan arraroa zen, emakume bat sartzea. Ikasketan baita ere izan nintzen klasean bakarrik ginen 3 emakume. Orduan beti egon naiz gizonen artean, lan egiten. Egia esan, sartu nintzenean, ez genuen horrela lan egiten, eta beste garai bat zen, joaten zara, ni atera nuen plaza zuzelador de Montes bezala, eta orduan eremu txiki batean lan egiten zenuen, eta bakarri lan egiten zenuen, gizonak, eta nik uste dut hor elkartu zirela 3 gauzak, emakumea nintzela, gaztea nintzela, eta kanpokoa nintzela, eta hor ez nuen oso ongi pasatu. Baina gero, joan nintzenean ja agoitzera, ja gauzak aldatu ziren guztiz, eta lankideak harremanak oso onak izan ziren, eta ja hasi nintzen eremu hauetan lan egiten. Mendiko lanan beti gizonak dira, mendiko lanak nahiko gogorrak dira, nik uste dut, eta emakumeak ez dute aukera hori hartzen bere lanbidea izateko, Orduan beti izan dira gizonak. Eta ni egia esan inoiz ez dut izan, ez dakit agian galdetu behar zaie beraiei, nola ikusten dute emakume bat izatea bere basozain bezala. Baina nik uste dut horren ez dut inoiz arazorik izan. Eta gero harremanak ditugu, alkateak, aurten dago alkatesa hemen Erron, baina beti izan dira gizonak, edo iaia gizonak, eta gero abeltzainak baita ere dira gizonak, ehiztaria baita ere dira gizonak. Adibidez, markazioetan eta horrela beti etortzen ziren gizonak. Orain dela ja 3 urte edo 4 urte, hemen Erroko langileak etortzen ziren eta hasi ziren emakumeak sartzen, eta orduan emakumeak etortzen dira, baina ez da ohikoa, baina orain ja emakumeak ikusten ditugu lan hori egiten, aizkorarekin edo, baina ez da ohikoa. Eta gero abeltzainean baita ere, nik uste dut gizonak dira, emakumeak beste lanbide bilatzen dute, eta emakumeak ikusten baduzu dira laguntzeko, ez da bere lanbidea, Egia esan, ni sartu nintzela, adibidez, departamentua baita ere denak gizonak ziren, eta gainera lehengo ingenieriak eta hori, zen beste modu bat, tratua eta hori baita ere zen desberdina, batzuei don deitzen zaien, baina orain ja tratua ingenierekin eta emakume asko daude, da normala, normaltasuna, eta etortzen dira, eta eztabaidatzen dugu. Ugatza da hegazti bat babestuta dagola, eta orain ja beraiek sartzen diran zelo orain neguan, eta saiatu behar gara begiratzen aberian jartzen dute kabia. Eta jarraipena egiteko, gero txito ateratzen bada, jarraipena egiteko, eta bikote gutxi ditugu Nafarroan, eta orduan jarraipena egiten dugu. Eta beste babestutako hegaztiak baitere jarraitzen dugu, adibidez arranoak, eta beraiek baitere neguan, otsailean edo horrela jartzen diran zelon, eta orduan hori, etortzen gara leku hauetara eta saiatzen gara aurkitzea. Azkenean bikote gutxi daudenez, bere kate trofiko horretan, galtzen badugu hori, beraiek erzurrak eta horrela jaten dute, oso animali guztiak bere garrantzia dute. Azkenean behar dugu bakoitza pixka bat ekologista izatea, gainera garai hontan gauzak ez daude oso ongi. Nahiko latza, etorkizuna nahiko latza da,
eta bakoitza gure jarreran izan bargara pixka bat ekologistak, ez? Eta nik uste dut gainera ekologismo mugimenduak egon bar direla, ez? Ze badakigu orain primatzen duela dirua, primatzen ditu enpresa handiak bere benefizio hartzen dute gauzak, eta nik uste dut mugimenduak beharrezkoa da, eta borroka hori oso zaila da, haien kontra, noski. Gela ilun batean bizi zara bio, sineskeria ze elikatuz. Gela ilun batean Nere tratuak gehienak dira gizonezko, orduan emakume gutxi ezagutzen ditut. Emakumeak zerbitzu lanetan ibiltzen dira, ez? Edo landa etxeak, edo dendariak, edo irakasle batzuk baita ere daude, baina gurekin tratu gutxiago dute, ez? Agian ezagutzen dut, ja daramalako urte pilo bat, baina ez ditut ezagutzen. Eta hirian agian oportunitate gehiago jendea edo emakumeak oportunitate gehiago dute lan egiteko, beste agian ikasketak egiten badituzu, ba hirian dituzu oportunitate gehiago, ez? Hemen baino. Baina, bueno, segurazki batzuei askoz garrantzitsua da herrian bizitzea, ez? Baina bai egia da agian zerbitzu mailan lan gehiago egiten dutela. Nik uste da hori baita ere aldatu egin dela, ez? Nik uste dut azkenean emakumeak ja ez da lehen bezala bakarrik etxean lan egiten zutela, baserritan edo etxe barruan lan egiten zutela. Nik uste dut orain herrietan baita ere aukera hori ateratzeko kanpora lan egitera baita ere dagola, ez? Diferentzia, nik uste dut adinekin hori baita ere aldatzen ari da, ez? Gazteak nik ikusten ditut beste modukoak. Zeureko iasmoa jo horratuz, ilezkortasuna ametxeta. Zeureko iasmoak jo horratuz, ilezkortasuna ametxeta. Zalantzaren itzalak ikaratzen zaitu, ikaratzen zaitu. Ni gustuko nuke hau jarraitzea, horretarako baita ere lan egin behar da, ez? Eta nik uste dut zerbitzu esentziala dela, azkenean gu gara begiak, ez? Ingurumenean, eta departamentuan, ez? Konfiantza baldin badute eta guk ikusten dugun guztia oso garrantzitsua da, ez? Eta beraiek normalean konfiantza dute gutaz, eta nik uste dut zerbitzu publiko bezala oso garrantzitsua da. Desoreka asko dago, ez? Jende asko irabazten du diru pilo bat, jende asko ezin dira segurazki hilabetea ezin dute pasatzen bere soldatarekin, eta jende asko ez du lanik egiten. Baina nik ez dakit zer aldatu behar da. Nik ikuste dut orain gizartea oso bakoitza berea ikusten duela, eta nahiz eta jende batzuk lan egiten du eta solidarizatzen dira kasua askorekin, baina nik uste dut orokorrean jendea begiratzen du berea, nola pasatu hilabetea, nola pasatu eta ez du pentsatzen bestengan. Badakigu kritika gizartearen gaixotasun bada, ez? Azkenean gustatzen zaigu asko hitz egitea, jakin gabe, eta hori gaitz bada, ez? Ez da onerako eta gainera herrietan eta hori hitz egiten aldute asko, ez? Baina nik uste dut bakarrik kritikatzen aldela edo kritika onak edo txarrak, baina lanengatik, ez? Egiten baduzu ongi, batzutan egingo dugu hobeto, beste batzutan ez hain ongi, baina nik uste dut beti gaudela prest azaltzeko gauzak, adibidez, badakigu esplotazioak eta hori, mendiko esplotazioak oso kritikatzeko modukoak dira,
baina baita ere nik uste dut azalpenak ematen ditugunean eta zergatik egiten ditugu horrela, jendea onartzen ditu, ez? Ni esango nioke neska bati, bera basoa, mendia eta lanbide hau oso ona dela, irtenbide bezala, lan polita dela, baita ere alde txarrak ditu, baina nik uste dut neskarentzako irtenbide oso ona dela, ikasi behar da, oposatketak pasatu behar dira, baina eta egia esan emakume gutxi daude, gu saiatzen gara adibidez eskoletan, hemengo herriko eskoletan, joaten gara eta beti saiatzen gara emakume eta gizon bat edo bi emakume joatea, beraiek ikusteko hori irtera hori dutela herrietan, ez? Eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela, ez? Maite ditut maite, gure bazterrak lanbroak izkutatzen dizkidan. Nea zer izkutatzen duten ez didanean ikusten uzten. Orduan hasten bainaiz ezkutukoa, nire baitan gordetzen diren leku miresgarria.